Gizaburuagan, Akuiola landaturismoa daukagu, Laixier auzoan, Basogiro Baketzuan eta Ibai Ondotxoan. Antxina sagardoa egiten zan baserri ondoko tokia erabarritu da landa etxerako. Solo beharrak ez dira guztiz bastartu, baina gaur egun ostatu lana da jardunbide nagusia Akuiolan. Munitibarren, edo gerrikaitzen hobeto esan da, garro baserriak sustraiak sakon erroturik daukaz gure herriaren historian. Jatorrian Burdinola izan zan, eta 11. mendean badirudi Sancho Indartzuak eukiebala zelako edo halako zerikusia garro Burdinola egiterako orduan. Bengolara bueltauta, ezin dugu ahaztu gerrikaitzek daukan iraganaren oi hartzuna. Izan be Bengola gerrikaitzera lotuago egonda Munitibarrera baino, handik urrago dagota. Gerrikaitzek aspaldiko urteetan Beñola eukan bizitasuna galdu eta atzera egin dau, baina orain, Bengola bizibarriturik ez dauka atzeraka joateko bildurrik. Etorkizunaren eupadari sendo heltzeko moduan dago Munitibarregaz zubi eginik. Batasunaren indarra erakusteko ordua da Bengolaren eskutik. Ubek, bere zubi eskulturagaz, herri biak lotugura izan ditu, Gerrikaitz eta Munitibar, goita be, Lea Ibarreko ertz biak, goiko Agorrola apalak eta beheko Burdinola trinkoak. Hemen, urak urtu dau Burdina, iraganetik etorkizunerako zubia egiteko. Munitibar batez be osatzen da bi kasko urbanoz, ez? Alde batetik, Munitibar berau, eta bestalde, Gerrikaitz. Arazoa zintzen, hemen, 70. hamarkadan, ia 1200 biztanle ginen, eta alako baten, 80. hamarkadan, 350 arte be bajatu gara. Arazoak zentzuk, edo hori hau zergatik sortu da, batez ere, Munitibar dagoen lekuan dagoelako, ez dago industriarik, ez dago lanik, eta jentea kanpora joaten da. Orduan, ikusirik gabe bai, arazoa izan lehikela, etxebizitzarik ez dagoela jentea berton geratzeko, udaletxe honek promobidu dauz azkenengo urte bitardian, ja, 1 bibienda, 1 etxebizitza. Hori Munitibar moduko erretxiki batentzat, etxebizitza asko da. Jente atorri da, apurka bertora instalatzen, eta guk estudio bat egin dugu ikusteko, ia zelako jente klasea atorri da bertora, ez? Eta, estudioak argi esaten dau, etorri da jenteak bikote gazteak diez, eta berton geratzeko asmoagaz. Orduen, guretzako hori, arrakasta handi bat izan da. Horrek zer eskatze dozku? Horrek eskatze dozku, horregaz aparte, etxe bizitzagaz aparte, zerbitzu berriak emon beharko direzela. Zerbitzu berriak emon eta dagozenako betu. Orduan, ikusirik pixka bat, jenteak eskatzen dagoela leku bat, lasai paseatzeko, lasai egoteko, zergaitik ez, trago bat hartzeko, zuhaitz baten azpian jarrita, eta kontuan eukirik, Bengolako proiektuan, bostelegitzako gune bat bezartuko dugula, hor dago bai, zerbitzuen eskaintza horretan, Bengolako proiektua, ez? Eta batez ere, Gerrikaitzen inguruan. Bengola dago praktikamente Gerrikaitzko beko partean dago, Gerrikaitzerik gehiago gonda lotuta beti Munitibarriri baino. Orduan, Gerrikaitz historikoki, kalamidade asko pasatu dago esan gune bat izan da. Historian zehar 2 aldiz erreda, Gernikako bombardaketaren bombak ere sopratu zenak bertan bota ebezan, eta egon da hor pixka bat erdi galduta. Orduan, guk diputazioa Bizkaiko Foru Aldundiko, Bizkailu horrekin etxe bizitza batzuk ataratzen lortu dugu hor, promotora pribau batzuekin be gestio batzuk egin eta lortu dugu kaskoko etxezar batzuk rehabilitatzea, eta Bengolako proiektua ikusirik Gerrikaitzen azpi-azpian dagoela, Gerrikaitzen impulso bat emoteko interesanti izango dan proiektu bat da. Beraz, nik uste dut, azkenerako proiektu honek orokorrien, bai Munitibarko udalak edo bai Munitibarko biztanle kaseran pentsatu alzutena baino, inpaktu gehiago izango da bela. 4 urteren buruan, Munitibarko udalerriak haize barri osasuntzua hartu dau eraldaketa sakon honi esker. Eskualdearen garapen bidean eragina handia eukiko dabe bai hemen eta bai Ibarreko beste herrietan egin diren etxe bizitza barriek. Bidea luzea izan arren, eginez egingo da, aukerako lekua dalako. Historian sakon erroturiko herria, turismo leku atzegina, lea ibilbidea pasiorako, gazteria bizilagun, ume eta gazteentzako astigune gehiago egin beharra, herriko frontoia eraberritu eta indartzeko asmoa, hasiak egina dirudi eta eginak urregorri.
Eta amaitzeko, eskerrak eman, proiektu hau aurrera ateratzeko lagundu daben talde guztiari ez. Lehenengo eta behin, Munitibarko udaletxeko zinegotziei, hemen nigaz proiektu hau lehenengo pausoak emone bezalako, gero mankomuniadeko Lea Ibarrako mankomunazgoko plenoko kide guztiei, hain ondo hartu belako proiektua, gure laneko Soziedad Publikako Nestor Lejarreta, gerenteari, egin dauen biharra excelente izan dalako, itzala izan dalako, Juan Tomas Eiguren, amankomunazgoko idazkariari bebai, horri bilidalako neuaz batera eta bestera diru laguntzak bilatzen, Bizkaiko Foru Aldundiko ingurumen sailari, 3 fase, praktikamente uneko gien lagundu eskolako aurra ateratzen, eta gero nola ez, proiektua dan modokue egin dauen talde horreri ez, Jose Angelu Beruaga, Munitibarko eskultora, berak azken baten eskatu jakona oso ondo bete dau, eta urten dau gauza kurioso bat, gauza elegante bat, eta gero, evidentemente, beragaz beharra egin dauen arkitektu eta ingenieru taldeari.